Bazen behin baso eder batean posi bizi ziren animali batzuk. Jolasten eta plan divertigarriak egiten pasatzen zituzten egunak. Beti barreska eta ongi pasatzen. Bat-batean, euri zaparrada hasi zen basoa. Eta animale guztiak korrika babestu ziren beraien gordelekuetan. Hasieran, denbora gutxirako izango zela pentsatu zuten. Baina, gautxuri jakintzuek zera esan zien. Ekaitza oso luzea izango da. Denbora asko egongo zarete zuen etxeetan. Animaliak oso goibel eta triste jarri ziren. Untziek negar egiten zuten, gau horretan gaua pasatzera joango zirelako. Inurriak goibel zeuden hurrengo eguneko txangoa galduko zutelako. Hartzak berriz haserratu ziren, bere lagunekin ezin zutelako jolastu. Eta oreinek behin eta berriro esaten zuten kolumpioetara joan nahi zutela. Bapatean, tximeleta bat beraien ondotik pasatu zen eta zera esan zien. Baina, zergatik esartzen zarete? Zuek gordeleku bat daukazue babesteko eta danak ondo zaudete. Inor ez da busti ez da gaixotu, hori da garrantzitsuena. Guztion artean, hau divertigarria izatea lor dezakegu. Eta hori egin zuten. Ateak apaintzeko marrazkiak eskegi zituzten. Tresna berezi bat asmatu zuten beraien artean hitz egiteko eta jolasteko. Eta egunero abesten eta jolasten zuten. Hain ondo pasatzen zutenez, etxetik irtetzearena ahaztu zuten. Baina egun batean, euria gelditu zen eta eustadar erraldoi eta polit bat agertu zen zeruan. Eta ala bada, ala ez bada, zar dadila kalabazan eta iten dadila Iparragirre ikastolan. Guri, basoko animaliei gertatu zitzaiena gertatu zaigu. Animaliek ikasi zuten moduan, guk ere elkarrekin egotea eta gauza onak zein garrantzitsuak diren ikasi dugu. Guk zuek egindako ahalegina eskertu nahi dizuegu. Familiei, zein ikaslei, Koronavirusak ezin izan du gurekin. Eta orain, gogorra bagara. Gaur ikasturtea amaitzen da eta irailera arte agurtzen gara. Ondo pasa, merezi dituzuen oporretan. Ilusioz beteta eta elkarrekin egoteko gogoekin itzuliko gara. Elkarrekin hazten jarraitzeko. Eskerrik asko! Beti aurrera!